Isiltasunetik atxa. Atx iturriaren jarioeten ezina. Atxaren ernatzez hotsak, hotsen dantza xaloa. Hotsen batzez, hitzak, sentimentuen abaroan itxuratzen. Hitzkateen jirabiran, kolorean hitzeko paisaia ariltzen. Adierazi nahiezko desioak, sentimentuen egun sentian loratzen. O gizaki, o bihotza, horra egun berria, izatearen atean. Zoaz bai, zoaz arekin, bat egitera. Aste guztian zehar izan dira eskaintzak eta jarraian ikusiko duguna, Andoni Salamerorena. Bizitza poesia bihurtzen du Salamerok. Hitzarekiko lilura, bizitzarekiko lotura gisa aurkeztuz. Poesia biziarekin uztartzezunen, bizia bera poesia bihurtzen da ez, eta poesia bizi ez. Izadia eta existentzia ardatz maitasunez betetako poesia emanaldia izan zen hitz bidean jakunka. Hitza, hotsa eta melodia uztartuz, Salameroren Zu, Ni, Bi bidean liburuko poesiez, eta emanaldirako propio sortutako ez osatua. Haundia da eguzkia, eta beronen izpia. Haundiago gaztain ondo bere iztuen erditik, ez tiro, zabaltzen duen grazia. Haundia da armi-arma, eta beronen sarea. Haundiago txillar bakartien zatiak bereiztuz eta batuz. Astiro osatzen duen ari zubia. Neurri baten edo poetaren eginkizuna izan behar da suspergarri den hori, bizigarri den hori, eta pizgarri den hori nolabait ere bestei azaleratzea eta heleraztea ez, eta pixka bat gure betebeharra edo behintzat poetena edo behintzat poeta izaten saiatzen garen ona, hoxe izan behar da ez. Esku batez, erautzanez ferekatu nauzo. Esku berez, modu dotorez, bakea egin nirekin. Esku horren bitartez, begitartez, zure gerizan hartu ninduzun. Esku horren bidez, erabidez, onartu non nahi. Esku horren bitartekoz, errespetoz aritu ginen azkenekoz. Esku hori zela eta eman zenidan beta, zu ezagutzeko. Esku utzi honi, eskua emanez. Eskua estutuz, modu apalez.
esku huts beroni, eskua betez, eskua luzatuz, modu leunez. Eskuzabaltasunez.